lekukotza ematea Podemosetik saiakera egin dela erdibideko bat egitea, jaso ziren talde guztien ekarpenak, bidali ziren, eta erantzuna izan da ez. Azalpenik gabe. Orain aipatzen dituzue Frantzia, Austria, Alemania, Estatu Batuetako informeak ez dakit zer. Ni goizean etorri naiz El Pilarretik legebiltzarrera tranbian. Eserleku guztiak hartuta zeuden, eta zutik geundenon artean, distantziak mantentzeko zenbait puntutan ezin zen segurtatu. Eta esango nuke, ibilgailuaren okupazioa ez zala pasako erditik. Behar duzu informe bat horretarako, jendeak ikusten du segertatzen ari den. Horregatik uste dugu, eta horregatik proposatu dugu, eta hori da gure proposamenaren funtsa, ibilgailuen okupazioaren 70% edo 70%tik gorako puntu horietan errefortzu zerbitzuak beharrezkoak direla. Noski batzuetan ezinezkoa dela, beraz Aluze Andereak esan duen bezala. Akaso metroko Bilboko metroan punturen batean ezin da egin. Horretan ezin da jarri eta punto. Baina beste garraio guztietan seguru gaude egin daitekela. Peperen proposamenari buruz esatea ez dugula oso ondo ulertu beraien lehen puntua. Ekarri dute berriz ere, ona ekarri zuten mozio bat, eta copy-paste bat egin dute, eta hor sartu dute. Bai, gu ados gaude proposamen horrekin, baina ez dagokio eztabaida honetan. Eta esatea, haien proposamen bat interesgarria iruditu zaigula, eta horrexegatik sartu dela erdibideko proposamenean. Eta da, hain zuzen ere, foroak indikatzen duten gailu batzuk ezartzea, bai ibilgailuen barruan eta baita geltokietan ere. Beraz, ikusten denean zerbait interesgarria dagoela beste alderdietan, saiakera bat egin da sartzeko hori erdibidekoan. Ez duzue sinatuko, alde bozkatuko duzue. Beto politiko bat daukazue, zue jakingo duzue zergatik, noiz arte mantenduko duzuen eta abar. Baina egia esan, edukiarekin bat zatozte, postekoa da. Eta egia esan, ikusi nuenean EAJ eta PSeren zuzenketa harritu nintzen, eta harritu nintzen onerako. Ze bertan, onartzen duzue egokitzapen batzuk egin behar direla. Hemen esan dezue dana da polita, dana da perfektoa, baina irakurri aldezue zuen zuzenketa. Esaten dezue egokitu behar direla maiztasunak, egokitu behar direla okupazioak, eta egokitu behar direla prebentzio neurriak. Klaro, bat gatoz, eta horretan datza gure proposamenaren funtsa. Orduan, eztabaidatu daiteke, ea 170, 180 horritz egin daiteke. Baina guk ere esaten dugu egokitu behar direla. Eta baita ere esaten duzue bai beharrezkoa izatekotan. Noski, zer uste duzue, guk proposatzen duguela beharrezkoa ez baldin bada ere egokitzea? Ez, guk esaten dugu okupazio handiak daudenean hor sartu behar direla maiztasun handiak. Aurrekoan esan zidan, beraz Aluze Andereak teknikoki hitz egiten dudanean hor ondo noala eta bestela ez noala inondo, ez? Piskat, nagusikeri puntu hori ikusten zaio gobernuari. Ematen du agintean zaudetela eta ezin zaizuela ezer esan. Eta egia esan gure proposamena oso teknikoa da. Eta izango dizut beste gauza bat teknikoa. 300 euroko defizita pilatzen ari dela koronavirusagatik esan dezu garraio publikoa, eta hori ez da egia. Eta bestela, hemen dagoen Iñaki Arrola sailburua aurreko gunean esan zuen. Begiratu ezazu, koronavirusa existitu baino lehen ze defizita zegoen ja garraio publikoan. Orduan, guk esan deguna hemen, dala inbertsio publiko bat egin behar dela maiztasunak handitzeko batez ere, ordu puntetan, eta naiz eta horrek defizita pixka bat igo, merezi duela inbertsio horrek epe luzerago begira, ebitatuko duelako defizit hori askoz ere handiago izatea.